Las maracas de Machín piri... Ongi etorri Garmenen sukaldera! Bueno, hasteko mila esker izan dugun jarraipenagatik, izan dudan zen, nire patata tortillak euki ditu me gustak, konpartimenduak ez dira, ez? Konpartitzen danen zer da? Konpartizioak? Bueno, lo que sea. Me gusta, I like it, and you like me more. Bueno, izan da, totala, eskerrik asko. Hombre, falta zaitena da, babesle bat. Bat, bi edo 150, Orduan, padi, jarri hemen ere zemakia, markak nahi ditugu. Dirua behar du dirua. Money, Kristo, money dabil! Aurrenengo gauza da arroza egostea. Eske ez dugu jangola gordinik, ez. Egosin behar da. 15 minutu nahikoa da. Holaxe, katilukara bat, hola. Arroza egatza pixka bota, bestela txerri jana izangoa. Hombre, gero, ensalada denez, bukaerane botatzen digu gatza. Al gusto esateana, baina guaine bota pixkat, Bueno, bota deixent. Hau tapatuko deu, azkarrago ingo da, 15 minutu nahikoa da, Gutxi gora, bera, hombre, ez du hola oso... egon behar, argamasa egon behar. Gatza bat zaio. Goi ez pape pixka, mesedez, hau dauket daiola. Eskerrik asko. Banekin. Ja estresatzen nahi naiz, ez naholako nire sukalden, baina bueno. Hau indagado, Falta dezkio 2 minutu, baina nik kenduingoet. Fuera, kenduingoet. Hala, utzi, hola, tapatuta. 2 minutu, 2 minutes. Gero uretik pasa, eskurridore batetik edo aderekarri. Hauek, honek balio du. Zida ze polita, Probatuta nengoet. Probatu mesedez, padi. Zopa bat bezala da. Hemen botatzen izkiozu pare bat fideo, edo arrautze gor pixkat, osona. Ez da zer bota behar, Padi, komune egongo zea momentu baten, nesken komunen, Garbigo da ota. Is my rise in the snare or never. Hau pixka botako jo. Bakizu, arroza soltatzeko. Ahi, bota egiten dira, venga. Vale, zekin hasiko gea, olibak. Bota olibak. Hau izan daiteke zatituta edo osorik. Bueno, atuna. Botatzezu atuna. Artoa, gustau inbaztaizu, ez bazizu gustatzen, dena botako jot, gehiagi da, venga. Buelta pixkat eman, terkata, tipulina, jartzen dit tripako mina, nere buruari zin egin diot, ez ditu dela errimak egingo, bale? Bakit oso gaizki abesten dudala, eta abestea gustatu dite zait, haian tarteka eskapatuko zait piezaren bat edo beste, o dantzaren bat edo beste, baina rimak ez eskatuz, ez ditut ingo, bale? Venga, hau da ensalada. Orduan, taper, padi, bale. Hau ze ona taper baten eamateko, Zuk, eamatezu eta gero jatezu. Ate office, ate institute. Idiomas, querida. Hau da emaitza, hau da gaurko errezeta, kariño pilo batekin indakoa, arroz, ensalada. Gaurko saioa babesten eitbtaper.com, ez.eus. Kezin dut? Opa, ai ama, kasi eukiet emez esare bat. A ber, hau ere oso ona da, Oso ona. Ozen, konparatzea, uratan hauka, ai ama, bidaz etxaka zatiak. Ai ama. Bueno, hau da hori, 2 eurotako hori, eta hau da, Gordeko hemen taula, hemen, eta ni banoan nire etxea, eta guardak zerbait izaten bait, horko garitakoak esango diot. Agur! Eske gaur nauken Garmenen sukaldea, eta hemen dauzkat errezetak. Agur! Gaztea.